dekogu 50. urte urreneko kartel originala, Zumeta artista indekue, aipatzeko beste bat, Basterretzea, Nestor Basterretzea artista bebai urrengo urteko kartela zauen, eta bueno, hemen gordetzen dugu obra originalak. 60 urte atzera inde, hemen dekogu lehenengo kartela, Andreu Uriartek indekue, 1975 eta bueno, irudi hau erabili zen urrengo 5 urterako, kolore desberdinetan, eta formatu desberdinetan baita. Baina, bueno, irudia bardin esan, diseinua arte plastikoaren bitartez indekue da, eta bueno, dekozuz hiru aukera desberdin. 21. azokara arte, itxaron behar izan genuen emakume bat parte hartzeko kartelen sormen eta sorkuntza prozesu horretan, ezta? Eta, bueno, lehenengo izan zen Lourdes Corcuera, eta, bueno, bera zabaldu izan zuen ate hori, eta, bueno, urrengo urteetan bere jarraipenagaz batera, bueno, aukera izan dugu emakume desberdinen kartelak ikusti, ezta? Eta, bueno, Zorlan agentziatik, oreka hori nahiko nabarmendu eta, bueno, lan asko egiten dabe oreka hori ondo mantentzeko, ezta. Aurten planteau izen da Zorlan agentziatik filosofia aldaketa bat, iruditegi horreri buelta bat eman da, azokako dimentsio guztizetara erueti, ezta? Ez bakarrik kartelera, baizik eta, euskarri desberdinetara. Eta, iratze reparazeko kartela da, bera ez da bakarrik sortu kartel bat, baizik eta 4 kartel desberdi sortu izen da dimentsio oso horreri dinamismo apur bet emoteko.